Virginia Woolf 1882–1941, garrantzitsua dugu literaturaren munduan, batez ere kontutan harturik zer berrikuntzak zabaldu zituen nobelaren forma lantzeko orduan. Idazle, filosofo eta artistez osatutako Bloomsbury taldeko partaide izan zen, besteak beste tartean zirelarik, Eliot nobelagilea, Cliff Belarte kritikoa eta Roger Fry pintorea. Giro horretan estetika eta filosofi gaiez mintzatu ziren eskola frantseseko pintoreak ezagutuz, nobelagile errusiarrak eta psikologo alemaniarrak irakurriz, imperialismoaren aurka ekinez eta ateismoaren alde agertuz. Bere nobeletan, batik bat Jakob Srumetik aurrera, 1922, etengabeko jario gisa aurkeztu zuen bizitza, naiz izakiaz kanpokoa naiz barrukoa, zentzu honetan indartu zuen kontzientziaren jario izenekoa, horren bidez irakurleari posible eginez pertsonaiaren burutik pasatzen zen guztia jasotzea. Horrela, ez zaie gertaerei edo izaerei aurrea ematen, baizik pertsonaien gogoetei, hauek ahalik zuzenena eta lialena islatzen saiatuz. Era berean, pertsonaiak erabat zehaztu gabe moldatu zituen enortasunaren aldetik, laino arteko siluetak besterik ez balira bezala, begibistako ezaugarririk gabeak, baina horren ordainetan oso aberatsak pertzepzio, irudi eta oroitzapen mailan. Virginia Woolfen horran tratamendu berezia duen beste alderdi bat denborarena da. Naiz epe labur jakinen batuketa bezala, naiz urte eta mendetako segida bezala ematen zaigu. Hartara, unean uneko gertaera mugatuak askotan txertaturik darama denbora unibertsal baten zentzua, lehenagoko eta geroko esperientziekin kateaturik. Ildo beretik doa ikuspegi desberdinen erabilera, hainbat narratzaileren esku utziz kontaketa lana. Teknika aldetik gehien handutako nobelak Mrs. Dalloway 1925 eta eskuarteko farorantz 1927 hau ditugu. Bertan tinko heltzen dio formari simbolismoaren bidetik egitura eta irudi berdinak errepikatuz. Badirudi liburu osoa sare baten barne dagoela, arau zehatzen menpe. Guzti hau bere garaian ez ohiko jarrera zen literaturarekiko, eta bizitzaren gizpilu gisa behin eta berriro natura agertuz, beste tankera bateko bidaia eskaintzen dio irakurleari batzuetan, haize gainean basoko arbola gailurretan barrena, bestetan itsaso zurruneko faro aldera, hortzimuga zabaletik inoren buru barrura, aixe eta harin aldatuz, unibertso osoa bat eginik balego bezala inoren gogoetekin.